Aupa entzule, ongi etorri Berria FM-ren ikasturte honetako hirugarren saiora. Zenbatgarren ala osotara? Ba guretzatane dagoeneko 12garrena, lenguan egin dituen kontuak, baina guztira Berria FM-ek zenbat dituen, ba ez dakit, gutxi gora bera Maider Galardik zenbat izanen zituen. 30 bat edo? Ba ez dakit esaten baino lako zerbait bai. Begiratuko tita batean bitartean segi. Bale, oso ongi. Bitartean zer moz, uxue. Bueno, bitartean. Ba ez dakit, ongi baina, jartzen dudan egun egitako bat nik uste hor. Ba, besteak beste, ez dakit alako gaurkoari oso ongi nola heldu, egia esan, ane. Ja, ez da oso erraza izanen, ez. Ba, beitu, horretan hasi aurretik botako iztut kontu bat, ohitura batzuk berreskuratzeko. Ohitura batzuk? Aurreko demoraldian, behin eta berriz ekartzen zenituen gogora nazioarteko egunak. Eta faltan sumatzen ari naiz, eh? Askotan egin nuen, egia da, baina ba ez dakit zergatik utzi dio dan egiteari, igual ez dakit den entzulean ekatzea, ez, kezkatzen induelako, ez dut uste hori denik edo besterik gabe, pasazai deleko baten bat, ez dakit zergatik. Kontua da, ritu nahuela gogora ekarri ez izanak urriaren 16an izan zela emakume idazleen nazioarteko guna. Doian ez dut ikusi apuntatu duzunik, eta... Ez, apuntatu ez, baina ikusi nuen, ikusi nuen Twitterren baten bat ikusi nion, eta gainera... Osa nuen nola da, emakume idazle da idazle emakume. Horrekin ere hori nintzen, pentsa, baina, bueno, ez nuen ekarri, egia da. Bueno, erne bizin jana nuen gutxiago espero. Ez, hori ez. Eta baitu, jake kontatu duzun hori, emakumeen idazleen nazioarteko eguna izan zela urriaren 16an, kontatuko dut gauza oso friki bat, eta neko pedantea, gainera. Bueno, pedante, parentesi bat. Orain gutxi, egin nuen konsulta iztegian, eta entzule pedante ongi sana dago euskaraz. Bai, benetan. Enuen espero nik bat ere, pedante ez dakit. Eta, baina bueno, bazen alternatibarik ere, uste dut, kanpaitxu ere, esan daitekela. Kanpaitxu? Bueno, pedante samarra itza bera, Hori bai dela pedantea. Nik ez dut sekula ditu. Bai, nik ere, orain arte, baina pedanterekin gelituko naiz, egia esan. Zongi. Bueno, zerbait kontatzeko azinen. Bai, saio ontako tontakeria bakarra izanen da gainera, Ja, aurreratuko dut, hori. Eta, bueno, besterik gabe, oso labur. Ez dakit ikusiko zenuen sare sozialetan, izan zen orain dela hilabete bat, bideo bat. Bueno, ez dakit, badira tarteka egiten dituzte bideo batzuk, eta esaten dute badibide, zer dara maan eslabak bere bolsoan, ez, eta olakoak ateratzen dituzte. Bueno, tontakeria bat. Eta, atera zen, gizon bat futbolista omen, futbolari bat, zuri eta hetero bat, ba, bueno, ateratzen zer zuen bolsoan. Eta, liburu bat atera zuen, eta kontatu zuen, pues erabakia zuela urte betez, soilik emakumeek idatzitako liburuak irakurriko zituela. Eta eske hori ikustean niri behintzat grazia egin zidan, zesan nuen, a ber, zehari da hau, esan ez orain, ez emakumeak bakarrik irakurriko ditut, zea liatua naizen, edo bueno, ez dakit, olako... Ja. Sare sozialetan edo olako bideo batean kontatzeko beharra baduzu, ja itxura txarra, ez dakit, red flag, ez? Bai, red flag, baina eske hartu naiz, ni ere joera hortan ari naizela, eta azken aldietan hortan ari naizela, baina nahi gabe, benetan. Bueno, ez da gauza bera, Bueno, zakit, nik ere izan ditut garai batzuk bakarrik emakumeen liburuak irakurtzekoak, nahi eta batzutan ere, ze, bueno, denbora dezenten man dute idazle gizonek protagonismo osoa izaten, eta emakumeak itzalpean, ez? Baina ez dakit nik tiponen erabakia hortik doan. Ez dut uste, eta nirea, ba, bueno, kontzienteki ez, baina ez damutzen, horrela egin izanak, Hori zen ez, azken urte honetan nik uste, zut esango zenbat liburu diren, ez direlako inbeste, baina bakarra da gizonarena, eta uste dut lan kontuan gatik irakurri nuela. Besterik gabe nioena da oso pedantea, iruditzen zaidela esatea, ba, bueno, soilik emakumeen liburuak irakurtzen ditut, ez, superfeminista naizelako, ez, ba, hori ere ez da. Bai, holako erabaki bat hartzen baduzu edo hori egiten ari bazara, eta zu bazara protagonista, ba, bueno, tira. Horregatik. Beitu, kasi nahi gabe egin dugu, baina igual orain momentu hona da esateko ze liburu ekarri duzun gero komentatzeko, ez? Ze hori ere emakume batena, ez banaiz? Bai, eta ez dut preseski horregatik ekarri, baina ekarri dut Begoña Bilbaorena, eta izenburua hauxe entzule, ez baitzara ikustenari, Palestina zure mina. Eta hortxe dugu behar genuen spoiler txikia. Gaztetxo garaiko oroitzapen gozoak dakarzki liburu horrek niri behintzat, baina tamalez zona ekartzeko arrazoiak ez dira bat ere gozoak. Baina, bueno, aurrera jarraitu aurretik, xue, zertan gelditu gara, Berria FM-ren zenbatgarren saioa da orduan. Bai, begiratu dut, bitarte hontan, eta kontuak egin,
Maider Galardik 44 egin zituen. Mm-hmm. Hau da, gure 12garrena, beraz 56garrena dugu hau. Oso ongi, hortaz, entzule, 56garrenez, ongi etorri Berria FM-era. Aurrera. Berria FM. Berriako podcasten gisa. Opalea! Berria FM. Nik uste ongi legokela aurreratzea, gaurko saioa aski mingotxa izanen dela. Bueno, ala beharrez, ala behar du. Ongiru itzan bazaizu, ni hasiko naiz. Titularau irakurri nuen urriaren 17an. Indiako gorenak uko egin dio sexu berekoen arteko ezkontza legeztatzeari. Hau da, ez da debekatu dutela, baizik eta ez dutela legezko bihurtu nahi. Ez da, hau da, gaur egun ez da posible, eraz. Hori da, bai, berez, orain ez da legezkoa, dena den Indiako auzitegi gorenak uko egin dio legeztatzeari eta argudiatu du legeak egin behar dituztenak ez direla auzitegiak, hau da, parlamentuari dagokiola hori. Batzuetan erantzukizun hori delegatzea aise egiten dugu, ez da? Hori da, jakinik kasu honetan gobernuak ez duela alakorik legeztatu nahi, noski. Orduan bertzen da dena, orduan, perfecto. Bai, bueno, hori laburpen oso oso murritza da, baina onakarri dut auzitegi gorenak Indiako gobernuari eginiko ohartarazpenetako bat, hauxe. Elkartze batean sartzeko eskubidea ezin da mugatu sexuaren arabera. Gobernuak batzorde bat eratu behar du erabakitzeko zeintzuk diren elkartze homosexualen eskubideak eta onurak. Nola onurak? Osea, baloratu bai. Arte zein diren onurak legeztatzeko. Ala, esan dute, bai. Vale. Niri ere kirrinka egin dit, zer da onurak, demostratu behar hori. Bueno, biztan dena da gobernuak ez duela oraingoz aurrera pausorik emateko asmorik eta are gehiago. Erreparatu beste argudioari. Diote, ezkontza homosexuala elitista eta urbanoa dela, eta beraz, hori ez dela bateragarria Indiako familia unitate kontzeptuarekin. Hau da, senar bat, emazte bat eta aur bat. Onurak demostratu beharra, elitista dela, urbanoa dela, oza, oso ongi, oso ongi. Bai, super ongi. Bukatzeko hala ere datu bat gehiago. Asian, Nepal eta Taiwan dira herrialde bakarrak sexu berekoen arteko ezkontza legeztatu dutenak. Bagian hori ere bada, ez da nabarrendu beharreko datua, datu tristea. Bai. Eta sandakoa, ne? Titular positiborik ez dugu ekarri gaur, ez da? Ba ez maja, bueno, zure txanda, nahi gauzu. Bai, grisantzean segituko dugu, dena dela. Gainera, ez dugu hain urrunera joan beharrik izanen, hau kontatzeko, behintzatezgoaz beste kontinente batera, kaso hontan. Noragoaz? Oraingoz, Espainiara eta Ego Euskal Herrira. Eta premisa batekin hasiko dut kontakizuna, eh? Erreportajea irakurri aurretik enuen sekula izan, honen berririk, enekien zer zen emakumen babeserako patronatua. Banik ere ez. Kontua da, bueno, erreportaje bat irakurri dudala berriki, zilegetan azutako neskak erreportajea, eta orduan hasi nintzela ulertzen zer den patronatu ura. Berriako Jon Orzaiz kazetaria da lanaren sinatzailea, erreportajearena, eta beraz esker mila Jon honen guztiaren berri emategatik, baina zelatza, ikusiko duzu. Ea. Tira, korapilatu gabe. Emakumen babeserako patronatua, 1941 sortu zen Espainian. Galbidean ziren emakumei laguntza emateko. Egiazki baina, isilpeko espetxe sistema bortitza izan zen, milaka emakume gazteren aurka. Ba, patronatuaren menpeko erreformatorioetan izandako hiru emakume, Iruñeko katakraken izan ziren irailaren 23an, eta Jon Orzaizi esker badugu haien testigantzak aditzea, eta honakarri ditut hitz batzuk, horrekin hasi nahi nukean, ongiru etzema zaizu, eta ia zeiritzi duzun zuk. Mm-hmm, bai, bai, jakina. Bueno, gero ginen dizut galdera bat, ze jakin nahi nuke zehazki zer den aipatuzun galbidean egotearen kontu hori, susmo batzuk baditut, baina bueno, jarraitu. Bai, ikusiko duzu, ze galbidea aurrerantzean ikusiko duzu, bere ala esplikatuko duzu delako, hau aditu, eta gero, Consuelo García del Cid Guerra, patronatuaren menpeko erreformatorioetan gesandakoaren hasiera gogora ekarri zemen. Tenía 15 años y un día muy muy pronto, antes de las 7 de la mañana, abrí mi madre la puerta de la habitación, enciende la luz con el médico de cabecera de toda la vida, que era del Opus. Ama bost urte nituela, ama nire logelan sartu zen goiz batean. Familia medikuarekin zetorren, Opus deikoa berau. Esan zidaten griperen aurkako txerto bat jarriko zidatela. Xiringa besoan sartu zidaten, eta gogoan dudan bakarra da beste nonbait esnatu nintzela. Ohean, mesan hotxe bat eta gurutze bat paretan zintzilik, besterik ez zegoen gela hartan. Oso izututa nengoen, ahoa idor, ateraino joan nintzen, baina giltza itxita zegoen. Leioa ere itxita, barra lodiekin. Kanpora begiratu eta ingurua arrotz zitzaidan, baina aparkatutako autoen matrikulei erreparatu nien. Denak eme letraz hasten ziren. Orduan jakin nuen Madrilera eraman nindutela, erreformatorio batera.
Bartzelonan jaioa da García del Cid, eta beste milaka neska bezala, beren etxetik aterarazi zuten indarrez, aditu dugunez, emakumen babeserako patronatuaren menpeko zentroetara eramateko, kolegio, umezustegi edo reformatorioetan sartzeko. Buf, ba ez nuen aditua alako testigantzarik, nik ez nuen ezagutzen kontua, baina ze iluna dena, ez, ze gogorra. Bueno, bai, frankismoa, ez. Bai, frankismoa eta ze bortitza eta, bueno, aipatu dut, hau hasiera baizik ez da. Esplikazioak eman zituen Consuelo azaltzeko nola hasi zen bere amesgaiztoa, zioen bezala, bere infernua, eta, bueno, joren atzaizuaren bizka gehiago kontatzen, ze esandakoa hau hasiera besterik ez da. Bai, igual orain bai eginen dizut, ba, galdera, zer zen haien ustez galbidean egotea, hau da zen, aitzakian sartzen zituzten emakume hauek zentra horietan, ze, bueno, ez dut sinesten laguntzeko zenik. Ez, laguntza emateko zioten haiek, ez da, komatxo artean dugu hemen idatzia, laguntza emateko. Ba, bueno, patronatuaren leloa honakoa zen. Eroritako edo erortzear diren emakume morala zaintzea. Mm-hmm. Baina García del Cidek aditu dugun emakume honek ala dio erreportajean. Zer esan nahi zuen horrek, ez? Eroritako edo erortzear diren emakume horiek, ba, bueno, ia edo zer, esaten zuen berak. Zentro hauetako esaten zuten laguntzen zietela prostitutei, baina baita umezurtzei eta promiskuo edo errebelde gisa sailkatutako gaztei ere, ez zitezen atera sistemak ezarritako bidetik. Aipatutako biktimak hala kontatzen du, adibidez, komatxoak irekita, azalduko dut. Adingabea izan da, salatzen alzintuzten minigona jantzeagatik, kalean erretzeagatik, edo zinaretoko azken lerroetan zure nobioarekin musuka aritzeagatik. Eta García del Ciden kasuan, errebelde izateagatik eta diktaduraren aurka hitz egiteagatik salatu zuen bere familia konservadoreak, eta emakumen babeserako patronatuak onartu egin zuen salaketa, eta alaxe kontatu duen bezala zentrora eraman. Beraz, familiak berak salatzen zituen gainera, edo kasu honetan bentsat ala izan zen. Kasu honetan bai, beste batzuetan, reportajean esplikatzen denez, ba, umezurtzen kasuan are eta errezagoa zen alako zentroetan zegoela, ez zelako inolako resistentziarik familiaren aldetik, baina bueno, kasu batzuetan ikusten denez, resistentzia ez kontrako ere izaten zen familien aldetik, ez? Mm-hmm. Eta bueno, ba pentsa, zer egiteko kapaz ziren ideia horiengatik, bai? Mm-hmm. Bai, bai. Eta berez, zer egiten zuten zentro hoietan? Hau da, kontrola ezartzeaz gainera, zer egiteko nahi zituzten han emakume horiek? Imaginatzen dut, milaka neska izan ziren hemen sartuak, zentro horietan sartuak, urte luzez. Baina, bueno, laburbiltzarren, ba, lan esklabua egiteko sartzen zituzten, mm-hmm. ala txea saltzen zuten Iruñan izandako hiru emakumeek, edenetarik egiteko, ba, alfombrak josteko, bueno, komentuak goitik bera garbitzeko, garbiketa lanak, edo, bueno, zentroak behar zituen lan guztiak egiteko, eta kasu oso oso gogorra daude, eta ikusten da batzuetan, eskulanak egiteko bakarrik ez, bueno, esplikatuko dut. Kasu batzuetan, emakume ezkongabeak orduan baldin baziren, mm-hmm. aurrak lapurtzen zizkieten zentro hauetan. Mm-hmm. Ez da, ditu genuen orain dela urte batzuk, nola izan zen batez ere Espainian, ez da, alako kasu ugari. Eta esplikatzen zuten, ba, adingabe hauek orduan sartzen baldin baziren, ba erditu eta bere ala lapurtzen zizkieten mojek aurrak, edo aurduan zirenei sekulako tratutxarrak ematen zizkietela ere azaltzen da testu honetan, ez? Bueno, sekulakoak dira, baina eskulanez eta esan nahi dut helburu utilitarista hortaz aparte gehien bat zer da nahi zutena. Ba, emakume hauek erregimenaren gustuko bihurtu nahi zituzten, otzanak, santuialeak eta senarraren, aitaren edo gizartaren menpekoak hala saltzen dute emakume hauek. Finean esklabo bihurtzen zituzten disiplinatzeko. Disiplina tresna importantea izan zen hau. Importantea, lazgarria eta beldurgarria eta jarri nahi adina adjektibo ez da zentro hauei. Eta bueno, erreportaje honekin topo ginoen eta ekarri beharrekoa. Eta bueno, historia hasi dugu guk, Consuelo García del Ciden kontakizunak ez hasieratik kontatu duz, gertatutakoa. Mm-hmm. Beraz, kontatu dezagun behintzat ez, zentro hauen bukaera zein izan zen. Bai, noski. Eta honekin bukatuko dutane. 1985ean desegin zen patronatua ofizialki, inork ezera aitortu gabe. Hau era importantea, ez? Nola bukatzen diren gauza batzuk eta hemen ez dagoz pasatu, ez? Are gehiago, inork ezera aitortu gabe bukatu zen, eta zentroak kudatzen zituzten ordena erregioso batzuek, sariak ere jaso dituzte, gerora. Adibidez, adoratzaileei Espainiako erregea saria eman zioten, 2014an, zergatik? Giza eskubideen alde egineko lanagatik.
alakoak ere sarritan gertatzen dira, ez? Hau da, aurrekoan ekarri zenuen kontua bezala, Iruñeko berdintasun sailburu Carlos Salvadorri Aztio Irrek emandako saria bezala, ez? Berak familiaren alde eginiko lanagatik jaso zuen aitortza. Bai, bai, eta orduan aipatu genuen, ez da, importante dela nork ematen dizun saria, eta orduan ere planteatu dezakezula, bueno, ze ideiak bultzatuta eman den sari hori, eta, baina, bueno, pues bai, familiaren alde eginiko gatik, hemen giza eskubidean alde eginiko gatik, nork eta lakota du txarrak egiten zituen batek, ez? Bueno. Ba, mi esker uxue, honen guztiaren inguruko informazioa ekartzeagatik eta erreportajearen erreportajea irakurtzeko gomendioa. Ongi iruditzen bazaizu nabarmenduko dugu erreportajearen izena antzulek aintzat har dezaten eta orduan bai eginen dugu aurrera. Bai, jakina, esanen dugu titulua batez ere, ba, bilatzailean jarrita aixe aurkitzen delako eta behar delako honen berri izan, hauxe da izenburua. Ziegetan azutako neskak. Berria FM. Podcastean landuko ditugun gaiak aukeratu behar ditugunean, batzuetan datek zehazten digute zeri begiratu behar diogun, aipatu ditugun nazioarteko egunak, ez da. Izan nazioarteko egunak, izan urte horrenak hurbil ditugulako, horren arabera ere erabakitzen dugu zeri buruz hitz egin. Beste batzuetan, zorionez, gure interes propioi ere begiratzen diegu, eta gustuko gaiak ekarri. Beste batzuetan, ordea, entzule, alabeharrez landu behar dira gai batzuk, alabeharrez diogu, ez gogoz kontra hitz egiten dugulako haiei buruz, alabeharrez diogu, nahiago genukelako horrelako haiei buruz hitz egin behar ez izaterik. Izan, gertatzen ez direlako, baina gertatzen dira, ausartuko naiz aditza gaizki jokatzera, gertatzen dituzte, esan nuke batzuta. Hori da. Saioaren hasieran informazioari eutsi ezin da azaldu arazi dizut, uxuez, liburu zenuen gaur eskuetan, eta balio izan du aurrera pengisa. Palestina zure mina liburua ekarri dugu, gaur misteriorik ez Palestinari begiratu besterik ez dugu. Bai, eta Palestina zure mina ekarri dut, batez ere ez lanik dokumentatua delakoa kaso, ez da, bueno, jakinek nera behentzako atzitako liburua dela, eta hor beraz erregistroa moldatu beharra dago, eta baina nik behintzat eta uste dut asko dugularrelakoak, ba, lehenbiziko horitzapena ari dudalako, eta... Bai. Ongi dago liburu bati eskera lako horitzapenak izatea, baina pentsa zeberan du iritsiko zitzaidan, ez, Palestinaren berri ere, orduan, bueno, horregatik ekarri dut, eta ez dakitzuk, bueno, liburu esan duzu ezagutzen zenuela, bai, eta zure kasuan, bueno, bai, pentsatzen dut ez dakit lehenengo kontaktua, baina, bueno, bai, lehen aldiz sakonduko nuen gai honetan liburu hori irakurrita, pentsatzen dut amaika bat urterekin edo, olako zerbait, bai. Eta ongi gogoan dut, beraz, bai, bai niri, bueno, gaur ekartzeko, historia irakaslea den lagun batek utzi dit, eta bueno, esanez, ba, preseski orain berriz hartu duela liburua eskolan irakasteko, eta bueno, badelako abia puntu bat, ez batez ere gaztetxoentzat, baina batez ere esandakoa, liburua irakurri genuenerako, nio hartu naiz, auzia aspaldi zegoela hasia, auzia gatazka esanen dut, eta orain pentsa, konpondu ez, eta nola gaizotu den gatazka, are eta gehiago. Iragan urriaren 7an, ordu txikietan, Hamasek ezusteko eraso bat abiatu zuen. Inoiz ez bezalakoa izan zen, airekoa, itsasokoa eta lurrekoa. Erasoaren ondoren, Israelek gerra deklaratu zuen. Ordutik, aintzat har dezagun kopuru hauek egunetik egunera igoko direla, oraingoz, Israelen bombardaketek ia 5.000 hildako eta 16.000 zauritu inguru eragin dituzte Gazako Osasun Ministerioaren arabera. Egun, Gaza kolapsaturi dago, elikagairik, urik eta erregairik gabe. Ospitaleak funtsezko materialik gabe daude eta gorputegiak gainezka. Gainera, Israelek Gazako 1.000.000 palestinar baino gehiago hegoalderantz ebakuatzea, hauko matxo artean, exigitu du. Eta besteak beste giza eskubideen aldeko zenbait erakundek eta Palestinako aginte nazionalak salatu dutenez, zigor kolektibo horrek nazioarteko lege humanitarioa urratzen du indarrez behartutako leku aldatze bat baita. Inbatean, bortxazko leku aldatzei dagokienez, zarrak berri, ezta, batzuetan. Bai. Eta ipatu ditugu hildakoen eta zaurituen kopuruak, eta zehaztearen, hildako horien 160 inguru, emakumezkoak adingabeak edo adinekoak dira, zibilak, jakina. Eta beste datu hau ere nabarmendu daiteke. Nazio Batuen erakundearen arabera, Gazan haurdun dauden 50.000 emakumeek premiazko arreta medikua behar dute,
eta osasun sistema egoera larrian dago. Haietako asko erditze goiztiarrak izan dituzte estresak eta traumak eraginda. Horiek horrela, azken astetan, normala denez, Gazaren egoera berriz itzuli da arretaren erdigune izatera. Denok gaude murru batekin guratutako lur ere mutxiki horretara begira, baina tamalez, Gazako herritarren drama ez da orain hasi, aspaldi nola bizi diren jakitea besterik ez dago hortaz hartzeko. Gaza 365 kilometro kuadro inguruko eremua da, Israelekin, Egiptorekin eta Mediterraneorekin muga egiten duena, eta biztanleria dentsitate handia duena, 6.000 lagun bizira kilometro kuadroko. Dentsitateaz ohar gaitezen aritu da jendea azken asteotan, bueno, konparazioak egiten, ez da ze lur okupatzen duen Gazak, bueno, gure kasuan badibidez Euskal Herriko beste lur batzuekin konparatuta izan da adibidez, Gaza eta Baztan konparatu dituenik azalerari dagokionez, beste adibide bat esatearren, luzerari dagokionez, Gazak 40 kilometroko luzera du, pentsa dezagun hori dela Donostiatik Baionara dagoen distantzia. Ikaragarria, egia esan. 2007an Israelek lurreko, aireko eta itsasoko itxera inposatu zuen Gazan eta ondorioz urteak dira zerrendako herritarren egoera humanitarioa larria dela. Are palestinarrek aire zabalean dagoen espetxe gisara deskribatzen dute, baita zenbait gobernuz kanpoko erakundek ere eta azken asteetan sarritan entzun dugu hori. Gaur egun Hamasek gobernatzen du Gazan 2007tik eta Al-Fatah berriz Zisjordanian. Eta Israelgo gobernuaren aitzakia da orain Hamas suntxitu behar dutela, eta hain justu, egunotan arrazoi berbera erabili dute Gaza bombardatzeko. Baina, egungo egoerara iritsi aurretik, Gazak askotariko erasoak, gerrak eta egoerak jasan ditu, eta horien ondorioz, herritarren 160 errefuxiatuak dira, edota errefuxiatuen ondorengoak. Azken urteetan, Israelek 4 eraso militar handi egin ditu Gazaren kontra, 2008an, 2012an, 2014an eta 2021an. Hoietan milaka palestinar hil eta zauritu ditu herrialde horretako armadak, batez ere zibilak. Hala ere dimentsio ezberdina da oraingoan. Adibidez, Zaneira Zabal kazetariak hau idatzi zuen urriaren 15ean Twitterren, erasoaldia hasi eta astebetera. 2014ko gerran Israelek Gazan sartzeko baimena eman zien edabidei. Aizko izan ginen bombardaketak eta sarraskiak barrutik kontatu genituenak ia bi hilabetez, eta benetako basakeria izan zen. Bada, astebetean, Israelen bombardaketek 2014an baino hildako gehiago eragin dituzte. Hori da panorama orokorra Gazan, oraingoz, baina datu eta informazio zehatzagoak jasotzeko eta testuingurua hobeki ezagutzeko, egunotan gaia lantzen ari den Maili Iztueta Berriako kazetaria dugu gurekin. Kaixo Maili, ongi etorri Berria FM-era berriz ere? Kaixo, eskerrik asko, plazer bat. Zuri, Maili, kaixo. Azken nabarkadetako erasoaldi eta borroka odoltsuenaren eta bortitzenaren berri ematen ari zara asteotan, Maili. Irudi, testigantza eta lerroburu ikaragarriak ari gara ikusten egunero, eta aipatu duzu ezuek ere, ez ustean heldu zela Hamasen erasoaldia, baina behin hori gertatuta, espero zitekeen halako erantzunik, halako erasoaldi errenkadarik etorriko zela gero, ezpaita baretzen ari egunek aurrera ginala. Bai, egia esan, zuk esan bezala azken hamarkadetako erasoaldi bortitzena izaten ari da oraingoa. Egia da, Israelek aspaldi ez zuela tamaina hontako eraso bat jasan. Indarrerak ustaldi oso handia egin zuen Hamasek. Eta, bueno, Israelen erantzuna ere halakoa izaten ari da. Nik uste, nahiko begibistakoa ari dala izaten, Israel bortizkeria eta indarkeria handiarekin ari dala horri erantzuten. Adibidez, Gaza etengabe bombardatzen ari da urriaren 7tik, Hamasen erasoaldi hori izan zenetik, eta gainera, eraso egiten du zibilen eta milizianoen arteko inongo berezketarik egin gabe. Eta, adibidez, igandetik astelenerako gauean ere, sekulako bombardaketak egin zituzten Gazan, eta gau bakarrean 400 palestinar baino gehiago hil zituzten. Horien artean asko, aurrak, eta, oso irudi tragikoa ari da uztenez. Hala ere, nire ustez, nabarmendu behar da, nahiz eta orain Israel izugarrizko indarkeria erakusten ari den, gatazka ez dela orain lertu,
eta Israelek hamarkadak daramatzala palestinarrak hiltzen, palestinarrak atxilotzen eta euren etxeak botatzen, bai Gazan eta baita Zisjordanian ere. Diozun bezala, orain denon gaude Palestinara begira, baina gatazka guztietan eta honetan agian bereziki, kontakizunerako etengabea da atzera begiratu beharra. Gutxienez, 75 urte atzera egitea, kasu honetan. Hala da ez, Mai? Bai, halaxe da. Esan bezala, ba, gaur bi asteterdi edo hasi zen Israelen eta milizia palestinarren arteko azken erasoaldi handia edo borrokaaldi handia, nola baita esatearen, Hamasek abiatutako erasoaren ondoren, baina ez da aztu behar eta ezinbestekoa da aipatzea gutxienez duela 75 urte hasi edo, bueno, hobe izan da areagotu zela gatazka. Israelek 1948an bere estatu propioa aldarrikatu eta pixkanaka 20. Mende hasieran hasitako okupazioa areagotu zuenean. Israelen sorerari palestinarrek zenbat diote jarrita, nakba deitzen diote, hondamendia esan nahi du, eta hori dagoeneko nire ustez bada ba, Israelek urte luzeetan zehar palestinarren aurka erabili duen indarkeriaren adierazle nahiko nabarmena. Gainera, atzera begiratzeaz da soilik premiazkoa erasoaldi hitz egiteko, Israelek aspaldi blokeatu zuen Gaza eta alaxe du orain ere. Ze ondorio ditugu urteotako eta oraingo blokeoak? Bai, ba, bueno, okerrezanago oraingo erabateko blokeoa urriaren 9an hasi zuen Israelek. Eta orduan, ba, bueno, oso mezu irmoa helarazi zuten. Gazako herritarrak animaliekin alderatuz. Eta argi utzi zuten euren asmoa zela Gazako herritarrak argindarri gabe, uri gabe, elikagai gabe eta oinarrizko osasun baliabideri gabe uztea. Zibilen etxe bizitzak eta eskolak bombardatzeaz gain, ba azkenean hori ere bada Gazako 2 milioi herritarrak apurka heriotzara kondenatzea. Azken erabateko blokeo horren ondorioz ba, dibidez joan den astean itzeli egin behar izan zuten Gazako zentral elektriko bakarra, erregairik gabe gelditu zelako, eta ordutik erregai erreserbekin aritu dira lanean ospitaleetan, baina, bueno, nazioarteko zenbait erakundek ja dagoeneko ohartarazi dute, ba, horiek ere gabe gelditzen ari direla edo agortzen ari direla. Eta oso irudi larriak iristen ari dira Gazako ospitaleetatik, ikusi daitekeelako ba nola halako egoera batean ehunka zauritu anestesiarik gabe lurrean eta oso baldintza makurretan hartatzen ari diren, eta horrek azkenean ba zuzenean eragiten die palestinarrei eta batez ere ba Gazako herritarren osasun egoerari. Nazio Batuen erakundeko Palestinako lurralde okupatuen egoerari buruzko kontalari bereziak, Francesca Albanesek, ohartarazi du arriskularria dagoela ikusten ari garena 1948ko Nakbaren eta 77ko Naksaren, hau da, Palestinako bi eksodo handienen errepikapena izan dadin, baina eskala handiagoan. Eta ditu izan dugu galdera hau, hainbat tokitan egunotan. Leku aldatze behartuaren bitartez eragindako garbiketa etniko berri baten aurrean gaude? Ba, ez dakit Israelek lortuko duen, baina ikusitakoak ikusita esango nuke hori dala Israelen asmoa. Horren adierazlea da, nire ustez, ba, Israelek Gaza iparraldeko biztanleei eremu hori utzi eta hegoaldera joateko emandako ultimatuma. Joan den astean eman zutena, hain zuzen. Euren asmoa zen Gaza iparraldean bizi diren milioi bat pasatxo palestinarrak hegoaldera joatea eta ba, lurreremu hori nolabait beraientzat libre uztea. Hori ezinezkoa da. Eta bai, karri zuen gogora, ba, bueno, zuka aipatu dezuna ez da. 1948ko Nakba horren ostean adibidez, 750.000 palestinarrin guruk egin behar izan zuten ies euren lurraldeetatik.
asko kuste zuten, ba, gatazka amaitzean posible izango zutela euren etxeetara itzultzea, baina etzen ala izan, eta refuxiatuentzako kanpalekuetan gelidu behar izan zuten, edo beste herrialde batera joan. Eta hain justu, ba, bueno, hori da gainera, ekialde hurbileko zenbait herrialdeek orain duten beldurra, ezta? Leku aldatze behartu posible baten aurrean, ba, Egiptok eta Jordaniak adibidez, esan dute eurek ez dituztela errefuxiatu palestinar gehiago jasoko euren lurraldeetan. Horrek esan nahiko lukelako milaka palestinarrek euren etxeak utzi behar izan dituztela berriro ere. Augustia, nazioarteko zuzenbide humanitarioaren urraketak barne, Mendebaldeko nazioarteko komunitatearen gehiengoaren oniritziarekin egiten ari da Israel, are gehiago, estatu askoren bultzadarekin ere ari da. Zein da nagusiki mai Europar Batasunaren eta estatu batuen ardura sarraski honetan, eta zen neurritan izan lezakete ura geldiarazteko almena, ez nahi balute, jakina? Ba, ez dakit, Israelek hasieratik izan du Mendebaldeko potentzia handienen babesa, egin handi batean, ba, haiei esker sortu zelako. Palestinarekin eta palestinarrekin orain arte nahi duena egiten utzi diote Israeli, ez dute inoiz zigortu, nahiz eta Israelek aspalditik urratzen dituen nazioarteko zuzenbideak ezariteko legeak. Zan bezala, ba, bueno, ez da orain egiten hasi den zerbait, ezta. Orain ere, bazken erasoaldi hau hasi denean, estatu batuek, erresuma batuak, Alemaniak eta beste zenbait estatuk ere hau batez adierazi diote Israeli babes eta elkartasun osoa. Baina, bueno, egia azken egunotan kritika gehiago jasotzen hasi dela. Ba, bueno, pentsaezinak lidatekeen marra batzuk igarotzen ari delako. Gero, bueno, beste kontu bat da, ba, nazioarteak zer puntutaraino izan dezakeen edo duen gatazka geldiarazteko ahalmena eta gogoa. Bai. Eta, bueno, bestalde geopolitika edo gatazka bera alde batera utzita, ba, bueno, pixkate errekuperatuz, ba, Gazako herritarren egoera eta nazioarteko estatuekor badaukate, ba, nahikoa, bueno, nahikoa ardura. Gazako herritarrek ezinbestekoa dutelako nazioartetik bidaltzen den laguntza humanitarioa. Eta, bueno, ostiralean adostu zuten Israelek eta Egiptok, AEB-en eta nazio batuen erakundearen bitartekaritzarekin Gazara laguntza humanitarioa sartzea, Rafako pasabidetik. Bueno, zeina dagoen, ba, justo Gaza hegoaldean. Baina oraingoz larun batetik ona 50 kamioi inguru soilik sartu dira. Eta mugan 200 edo 200 gora daude sartzeko zain. Beraz, nahiz eta nazioarteak esaten duen, ba, bueno, ari dela laguntza humanitarioa bidaltzen eta, ba, bueno, realitatea da ez dela nahikoa laguntza Gazara iristen ari. Maigi, zen moduzkoa ari zaizu izaten zuri kazetari gixara alako gatazka baten kontalari izatea? Hau da, zen dituzu erronka nagusiak edo zailtasun nagusiak, zuk eta lankideek jakina, ze guri erronka asko okurritu zaizkigu hemen, bueno, buruari bueltaka genbiltzanean, batetik ba, alako sufrimendua dakarten gertaera kontatu beharra, tentu zaritu beharra jakina, testu inguruaren ezagutza zehatza eduki beharra ere bai, ez da, zen moduz ari zarete hau kudeatzen? Bai, ba, egia esan ez da bat ere lan erresa. Kazetari gisa, saiatzen ari naiz, ba, bueno, informazioa eta gertatzen ari dena alik eta modu zintzenean kontatzen. Irakurleak aukera izan dezan, ba, gatazka ulertzeko, gatazka ulertzea ezinbestekoa delako, ba, lehenbizi iritzi bat izateko. Eta gero, ba, aukera izan dezan baita ere, bere iritzi eta osnarketa propioak egiteko. Baina, bueno, hasieran esan bezala, ba, oso garrantzitsua da ikuspuntua edo oinarri bat beti hor firme mantentzea, eta hori da, ba, argi izatea eta argi helaraztea gatazka etzela urriaren zazpian hasi.
ezin direlako nire ustez Palestina eta Israel maila berean jarri. Gero bestalde, ba, sare sozialakin ere tentu zibili behar da, ze, bueno, oso gaiko erapilatxoa da, oihartzun handikoa, eta orain gainea, ba, bueno, badirudi mundu guztia dela aditua, eta guztiek dutela iritzi bat. Sare sozialetan behintzat, gainera, ba, iritzi hori askotan ez da, eta nolakoa izaten muturrekoak izan ohi dira, edo, bueno, ez da baidek gehiago dute ba, zerretik edo takitan diustetik, ba, ez da baidatik baino. Eta horiekin ere kontu zibili behar da. Azkenean, ba, bueno, saiatzen ari naiz talik eta lan zintzoena edo objektiboena egiten, baina, bueno, ez da erreixa. Ba, Mai, mila esker egunotan egiten ari zareten lanagatik, benetan, eta mila esker gure galderei erantzuteagatik, baita ere. Bai, plazer bat, neskak. Eskerrik asko. Animo eta ongi segi, Mai. Eskerrik asko. Agur, maixo bat. Berriki gaiztotu den gatazkaren mina, Palestinaren mina, mundu osoan sentitzen ari da egun hauetan eta trabak-traba protesta asko egiten ari dira. Gurean milaka herritar kalera atera ziren urriaren 21ean Donostian Gernika Palestina deialdi herritarrak antolatutako manifestazio nazionalean. Gazako genozidioa eteteko eta Palestinaren kontrako okupazioa bukatzeko eskatu zuten. Hain zuzen ordukoa dira aditu berri ditugun oihu eta aldarriak. Manifestariek aldarrikapen asko oihukatu zituzten, joan den larun batean, tartean, entzun berri duguna, Palestina askatu, baina baita beste hau ere, ez da gerra bat, genozidioa da. Antolatzaileek ere nabarmendu zuten, Palestinan genozidio bat egiten ari dela Israel, eta horrek premiazko erantzun bat behar duela. Eta aste honetan ere izanen dira protestak Euskal Herrian, urriaren 28ean, larun batean, Bilbon eginen da manifestazio nazionala, gora Palestinar erresistentzia Israel genozida lelopean. Baina, tamalez, elkartasun keinu guztiak ez dira onartuak izaten ari, azken aldian, hainbat tokitan Palestinaren aldeko protestak oztopatzen ari dira Euskal Herrian, bueno, munduan eta Euskal Herrian bertan ere bai. Maulen, Israelek gerra deklaratu eta egun gutxitara, prefetak udalari agindu zion zintzilik zeukan Palestinako bandera kentzeko. Eta Urruñan, Palestinaren aldeko manifestazio bat debekatu egin zuten eta horren ordez elkarretaratze bat egin behar izan zuten ondorioz. Eta ez da Euskal Herrira mugatzen den zerbait, noski, zenbait herrialdetan ezarri dituzte Palestinaren aldeko manifestazioak mugatzeko neurriak eta ikurrak erakustea ere galarazi dute. Besteak beste, Estatu Batuetan, Frantzian eta Alemanian. Eta Alemania aipatu duzu, Ane, eta aipatzekoa da Frankfurteko liburu azokan gertaturikoa ere, hain zuzen, zuzeoan izan zara, hain justu, agian zu kontatzen alduzu, ze horrek ere, badu zer ikusia Palestinaren aldekoak isildu nahiarekin, edo are gehiago, Palestinarra hotxak isildu nahiarekin ere bai. Bai, hori da. Hau da kontua, Frankfurteko azoka nazioarteko edizio azokarik handiena da, eta Adania Shibli idazle Palestinarra saritu behar zuen aurten, hain zuzen Israelen okupazio militarraz hitz egiten duen eleberri batengatik, Minor Detail novelagatik. Ba, saria emateko ekitaldia bertan bera utzi zuten Hamasek hasitako gerraren ondorioz, esan zutenez. Albisteak hautsak arrotu zituen eta adibidez, edizioaren eta literaturaren munduko 600 pertsonak baino gehiagok erabaki arguiatzeko gutun bat sinatu dute. Nik ere aski hurbiletik segitu tauzia, naiz da Frankfurten bertan enintzen, eta lehenbiziko notizia izan nuen, Ane Irazabalek Twitterren jarri zuelako, alako, bueno, nik ari ikusi nion lehenbizikoa, behintzat, ari ikusi nion titularra, azaltzen zuen bertan bera utzia zela sari banak eta hau, eta bueno, gero, getxin nintzen, eta erantzunetan ikusten nuen jendea, ba, zerratik ez duzu zuzendu hori ez dakia, eta gero, zakit iturri ofizialak edo zioen, ez dela bertan bera utzi, baizik eta atzeratu beste edizio batera, ez. Bueno, bertan bera edo atzeratu, ba, bueno, oraingoz bertan bera dago, ez? Eta, bai, hori da. Eta, bueno, de facto edo, nik uste emaitza berbera dela, baina, bueno, batez ere nabarmentzen zuten hori bai, bertan bera edo atzeratu egin dutela, Shibli konsultarik egin gabe, hau da. Agenteak, idazelaren agenteak esan zuen, ba, bueno, ari bera ere
Osa, ziuten eskatua dos egontze din edo ez, besterik gabe, ba, haizu, aurten ez. Eta, bueno, finean gauza bera da. Bai, eta dozen kasutan azoka eginda, eta ez diote. Eta ez diote. Eta, bueno, zentsura horren aurrean, esanen luke liburua bera irakurtzea litzatekeela onena ez, Xiluiren novela. Euskaraz ez dago eskuragarri, baina gaztelaniaz eta frantsesez adibidez bai, un detalle menor eta un detail minor izenburuarekin urran ez urren. Eleberria kontatzen du besteak beste nola 1949an Nakban soldadu israelar talde batek neskato beduino bat bortxatu eta hil zuen, eta handik urte askotara gaur egun Ramalako emakume bat gertakari hoien inguruko ikerketa bidaia batean murgilduko da. Agian hori da besteak beste edo batik bat, ez da, bueno, isildu nahi dena, ez? Besteak beste ez bakarrik igual idazlea bera ere palestinarra dela, ba, bueno, kontatzen duen horrek ere norbaiti egin indio zerbait barrenean, zirikatu baino gehixiago, ez da, amorrarazi, bai, bai. Besteak beste. Baina bai, gustatu zaite eta apuntatua Adania Xibli irakurri beharrekoen zerrenda da, zalantzarik gabe. Ba, apuntatua Xibli, eta orain usue, eta entzule jakina, hau berria FM denez, Palestinako emakumeen borrokari eta euren zapalkuntza espezifikoari begiratuko diegu tartetxo batez. Izan ere, emakumezkoak funtsezkoak izan dira, eta badira, Palestinako herriaren borrokan, baina beren historia, Palestinaren abezala, isilarazitako historia bat da. Zertzela da batzuk ematen saiatuko gara, ja, azteko. Palestinako emakumeen mugimendua, mugimendu nazionalista bat da, ezin baita bereizi herri palestinararen borrokatik, baina gainera antikoloniala eta emakumeen eskubidean aldekoa ere bada. Etzen 80ko hamarkadan sortu, lehen intifadarekin, 19. mendearen amaieran eta 20. mendearen hasieran baizik, eta 1929an eratu zen ofizialki. Mark Hickon, Historia de las Mujeres en Palestina liburuaren egileak azaltzen duenez, ari irakurri diogu. Mugimenduaren jatorrian, hau da, 1948an, Israelgo estatua sortu arte, emakumeek ekintza ugaritan parte hartu zuten, hala nola grebetan, manifestazioetan, sabotajeetan, martirietan eta presoen familientzako diru bilketetan, armen kontrabandoan edo voluntario gisa frontean ere bai. Mark Hickonek azaltzen duenez, 1948ko Nakba gertatu zenean, hau da, Israelko estatua sortu eta 100.000 palestinar beren lurretatik kanporatu zituztenean, emakumeen mugimenduak suspertzeko eta garatzeko gaitasun handia erakutsi zuen. Funtsezkoa izan zen, Palestinak 60ko, 70ko eta 80ko hamarkadetan okupazioari aurka egin zion borrokan, eta sarri lidergoa ere hartu zuen emakumeen mugimenduak. Baina Claudia Jarur aktivistak El Saltoko artikulu batean azaltzen duen moduan, emakumeak askapenerako borrokan funtsezkoak izan diren arren, oroar ez zaie behar besteko errekonozimendurik ematen. Ez da aitortzen nola gokitu duten beren borroka, askapen nazionalaren aldeko borroka emakume gisa dituzten behar espezifikoekin uztartuz. Gainera, Palestinako emakumeen egoera ulertzeko garrantzitsua da kontuan izatea Israelgo estatuaren indarkeriapean bizitzaren ondorio sakonak. Etengabe resistentzian egoteak eragiten baitu oroar, askapen nazionala emakumeen askapena baina borroka garrantzitsua gotzat hartzea. Eta laber, Claudia Jarurrek dioen moduan, askoz konplexuagoa da sistema patriarkal bat aldatzea zapalkuntzak kolonialaren pean zaudenean. Baina gizonezkoek bezala, emakume palestinarrek ere atxiloketak, torturak eta espetxeratzeak pairatzen dituzte, erail egiten dituzte, jakina, haiek ere bai. Sistema patriarkal batean bizitzeagatik pairatzen duten zapalkuntza Israelgo estatuaren indarkeriarekin txirikordatzen zaie. Esaterako, atxilotuak direnean, generoari loturiko violentzia espezifikoa sufritzen dute maiz, ala nola gorputz miaketa irengarriak edo sexu erasoak. Okupazio bikoitza jasaten dute emakume palestinarrek beraz, eta erresistentzia bikoitza da haiena. Baina jakina denez, emakumeak izan ohi dira gerren eta gatazken biktima ikusezinenak. Ba, entzule, Palestinako emakumeen egoera ezagutzeko liburu bat gomendatuko dizuegu, Erro argitaletxeak argitaratutako Kisat emakume palestinarren ipuinak bilduma. Jo Glanvillek hautatutako 16 emakume palestinarren ipuinak biltzen ditu, eta hain justu dagoeneko aipatua dugun Ane Irazabal kazetariaren sarrera du idatzirik hasieran, herria emakumeen begiratatik ezagutzeko aukera ematen du. Ba, apuntatua liburu hau ere,
Eta bestetik, nabarmentzekoa da Israelek bere krimenak ezkutatzeko pinguaxin kanpainak egin ohi dituela eta alaber saiatzen dela erakusten han emakumeek gizonen askatasun berberak dituztela, berdintasuna dagoela beren gizartean. Horri loturik, egun batzuk dira irakurri niola, bueno, baten du eguna Twitterren ematen dudala. Kontua da, Twitterren irakurri niola, justo gure Maider Galardiri, txio bat, bueno, izan zen Maider Galardi naiz irratian tertulia batean, honi buruz izketan, eta aipatzen zuen, tasaten zuen, aski zela, nola zioen, aski da, bai, LGTBI komunitatearen eta aldarri feministen izenean, Israel babesteari, ez da? Horren kontra gertu zen, eta nik uste, ba, honekin, duela lotura, ez da? Ze Israel goztatuak urteak dara matza, zuk aipatu bezala, bere buruak gay-friendly demokrazia gisa aurkeztu nahian munduaren aurrean, LGTBI komunitatearen zako arrerako herrialde gisa aurkezten bere burua, hori da pinguaxina, garbiketa arrosa, ez? Garbiketa moreaz mintzatu izan gara hemen, berdeaz ere aritzen dira batzuk, ez da garbiketa berdeaz, baina bueno, arrosa ere izan daiteke eta kasu honetan ba, pinkuaxina dugu. Hori da, bere irudia garbitzeko erabiltzen du garbiketa arrosa Israelek, baita Tel Avivera turismoa erakartzeko ere, ekintzaileek salatu ohi dutenez. Noski, esan gabe doa, Israelek ez dituela LGTBI palestinarrak onartzen, haiek ez dute ustezko oasi horretara sartzeko aukerarik, ez da beren gizartean pairatzen duten homofobiatik babestea bilatzen badute ere. Propaganda horrekin Israelek erakutsi nahi du, ekialde hurbileko toki seguru bakarra dela LGTBI kolektiboarentzat, baina horren atzean arabiarrak laidoztatzeko helburua dago, finean, adituek eta aktivistek homonazionalismo gisa definitzen dute fenomeno hori, homosexualitatea instrumentalizatzen handatza, atzerriko immigrazioa arbuiatzeko jarrera islamofoboekin. Eta jarrera horrek intersekzionalitatea alde batera uzten du noski. Ze gehi kolektiboa beste identitate zapaldu batzuen gandik aldentzea dakar, baita arrazismoaren, klasismoaren, islamofobiaren edo sexismoaren aurkako borroketatik ere. Hau da, homosexuala onartuko dute, baldin eta gizon, zuria eta klase ertainekoa edo klase altukoa bada. Argi dago, Israelen megafono boteretsuaren aurrean, Palestinako persona queerren eskubideen aldeko borroka ikusezin bihurtzen dela. Baina ez daztu behar, Palestinan badirela gehiak, lesbianak, queerrak, transak, toki guztietan bezala, eta indarkera espezifikoa pairatzen dutela beren nortasunagatik gatazka larri batean bizitzeaz gainera. Gehitu egiten da. Eta beharrezkoa bada gogoraraztea, gogoraraziko dugu gure megafono txiki honekin. Eta gure esan aurretik, beste literatur pirulatxo batekin bukatuko dugu palestinari eskainetako saio hau. Mahmoud Darwish poetaren olerki batekin. Darwish arabierazko poeta ezagunenetako bat da, eta palestinako literatura bizirik irauna araztea izan du beti bere helburu batik bat. Eta hau da, ni angosea naiz olerkia, Kermen Uriberen itzulpenari esker euskaraz ere baduguna. Ni angosea naiz, eta oroitzapenak ditut. Jende arrunta bezala jaio nintzen neu ere. Badut ama, eta etxea leio askorekin. Baditut anai arrebak, lagunak, eta kartzela leio hotz batekin. Baditut kaioek baitutako olatua, paisajerik gogokoena, baso belarra, ilargia hitzaren mugetan, txorien jana eta olibondo ilezkorra. Lurretik igaro naiz ezpataura gorputz hartatik igaro baino lehen. Gorputza mai bihurtu zuen ezpataura. Ni angosea naiz. Bueltan ematen diot zerua amari, arengatik negar egiten badu, eta neukere negar egiten dut, odeiak ezagut nazan itzuliko denean. Ikasi ditut, aragua apurtzearen, odolaren auzitegiko hitz guztiak. Ikasi dut hizkuntza guztia eta desegin egin ditut zeinua gero. Hitz bakar bat osatzeko. Sorterria. Mahmoud Darwish, larrosa gutxiago, 1986an. Entzule, gauzak bestela balira, honekin bukatuko genuke gaurko saioa, baina bombardaketak egunero ari dira gertatzen Gazan. Eva Abuna da poeta palestinarraren azken poema dau. Sare sozialetan partekatu zuen Israelen bomba batek jo aurretik. Hiriko gaua iluna da misilen distira izan ezik. Isila bombardaketen soinua izan ezik. Beldurgarria erreguaren lasaitasuna izan ezik. Beltza martirien argia izan ezik. 32 urterekin hildute. 2023ko urriaren 20an,
Gaztan. Gatazken ertzak aztertzeko eta zergatiak ulertzeko egin zaitez berria lagun, berria lagun, berria lagun. Ba, onaino gaurkoa, nahiko aldarte serioarekin agurtuko zaituztegu, egoerak zoritxarrez, ba, ala eskatzen duelako. Espero dezagun urrengoetan kontu baikorrago ez hitz egin ahal izatea, bitartean jaso besarkada estu bat, eta eskaleratxo hau. Favorez, alba duzue, atera zaitezte protestan Palestinaren alde. Kaleetan ikusiko dugu elkar, eta ordura arte, musu bat, eta aio, ongi izan. Agur. Berria FM.